Euskal Herria Bildu balio ziurra da, hitzezkoa da, eta gaur, herri bezala dagokigun erabakitzeko eskubide demokratikoa Madrilen defendatzeko konpromisoa hartzen dugu euskal gizartearen aurrean. Eta modu argian eta zalantzari gabe defendatuko dugula, esaten dizuet, Bartzelonako adierazpena izenpetu zuten estatuko herrietako gainontzeko subiren esta guztiekin batera. Guk ez dugu, erabakitzeko eskubidearen aldeko testu bat onartuko instituzio batean, eta handik bi egunetara eduki ia berdintsua duen beste testu bat kritikatuko, eraikitzailea ez dela esanez. Guk hori ez dugu egingo inolaz ere. Eta hemendik, galdera bat zuzendu nahi diet gainontzeko euskal alderdiei, batez ere, erabakitzeko eskubidea defendatzen dutela diotenei. Modu argian eta alderdi interesei erreparatu gabe, defendatuko duzue Madrilen Euskal Herriak eta Euskal Herriari dagokion erabakitzeko eskubide demokratikoa? Edo beste modura esan da, baita ere, adibide bat bezala. Podemosen zein bersioarekin geratu behar gara? Jatorrizkoa, sorrerakoa, Podemosen sorrerakoa, edo Roberto Uriarte bere hautagaiak orain dela gutxi esan duenarekin. Alegia, erabakitzeko eskubidea praktikan jartzeko korapilatsua dela gurea bezalako gizarte hau. Nun geratzen gara, zeinekin geratzen gara, ze bersioarekin geratzen gara? Ondo eta indartsu dago Euskal Herria Bildu, hori egia da, baina orain sensazion horiek bototan bihurtu behar ditugu. Azaroaren 10ean sensazio horiek eta daukagun barne poz hori bototan bihurtu behar dugu. Eskura daukagu emaitza ona lortzea, baina ezin gara une batean ere despistatu. Ezin dugu boto bakar bat ere galdu. Ezin dugu suverenista den, ezkerrekoa den, abertzalea den boto bakar bat ere galdu datorren azaroaren 10ean. Danak dira beharrezkoak. Danak dira beharrezkoak, eta gure herriaren etorkizuna dago jokoan. Gure herriaren etorkizuna dago jokoan boto horien bidez. Bi pertsona zoragarri bidali nahi ditugu Espainiako Kongresura, berriz ere esango nuke baten kasuan, Iñaki Ruiz de Pinedoren kasuan, Bel Pozueta bildu nahi dugu, Mertxek lehen eman dituen arrazoi horien guztiagdik, Mertxerekin batera, Gorkarkin batera, Oskar Matuterekin batera, ia Idurre bideguren ere bidaltzen dugun, ahalik eta ordezkaritza zabalena, Bartzelonako itunekoekin batera, ahalik eta subianista gehien, independentista gehien izan gaitezen Espainiako estatuan, ikusgarriago izan gaitezen bai Espainian eta baita Europan ere. Eta lortu egin behar dugu, beraz, boto bakoitza ezin bestekoa da. Datorren igandean, boto bakoitza.